eskena bat modurik errazenean filmatzeko zera egin dezakegu. Kamera, aktoreak eta ekintzak denak batera hartzeko moduan kokatu eta kolpe batean grabatu. Hauxe litzateke antzerki kutsu haundien izango lukeen teknika. Eskenaren erritmoa, aktoreek eta ekintzak berak markatuko lukete. Baina filmeak ekintza eraldatzeko aukera eskaintzen digu. Horrela, gure gustuko erritmoa ezar dizaiokegu eta irudi ezberdinez aberastu. Ikus ditzagun aukera batzuk hori lortzeko. Egoeraren planoak ekintza non garatuko den eta bertan parte hartzen duten pertsonaiak non kokatuta dauden erakusten digu. Taldeko planoak pertsonaiak eta ekintzan parte hartzen duten elementuak hartzen ditu. Kasu honetan pertsonaiak modu ezberdinetan ager daitezke. Batzuk plano orokorrean agertuko dira, beste batzuk gerriko planoan. Plano masterra eskena osoa toma bakarrean hartzen duena da. Oro har plano hau muntailan moztu egiten da eta tartean beste angeluetatik hartutako planoak kokatzen dira. Plano masterra etenik gabe muntatu ezkero, plano sekuentzia izango litzateke. Txertatzeko planoa, plano masterrean hartutako ekintza dramatikoan parte hartzen duen zerbaiten edo norbaiten aparteko planoa da. Eskenari tentsioa eransteko, informazioa emateko edota denbora luzatzeko erabiltzen da. Muntatzerakoan, plano masterraren bi zatiren artean kokatzen da. Mozteko planoa, plano masterrean hartutako ekintza dramatikoan parte hartzen ez duen zerbaiten edo norbaiten aparteko planoa da. Interesgune berri bat eransteko, informazioa emateko edota denbora luzatzeko erabiltzen da. Muntatzerakoan, plano masterraren bi zatiren artean kokatzen da. Erreakzioko planoak zerbaiten edo norbaiten aurrean pertsona batek edo gehiagok izan duten erreakzioa jasotzen du. Mozteko plano gisa erabilioi da eta ikuslea pertsona horiekin identifikatzeko balio du. Badaezpadako planoak ekintzaren une bat jasotzen du. Muntatzerakoan, jarraipenezko akats bat konpontzeko balioko digu. Planoa, ikusentzunezkoaren oinarrizko unitatea den bezala, eskena da kontakizunaren oinarrizko unitatea. Eskena muntatzerakoan, planoak modu ulergarrian lotu behar ditugu. Beraz, plano batetik bestera igarotzean, ikuslearengan etenik ezta ezustekorik eragin gabe igaro behar dugu. Eskena bateko bi plano lotzeko, jarraipena behar dute izan posizioan, mugimenduan eta begiradaren norabidean. Posizioaren jarraipena ari garenean, esan nahi dugu aktoreak ekintza bereko bi planoetan leku berean egon behar duela. Horrela ezpada, eskenako aktore nagusia pantailaren alde batean eta bestean agertuko da, eta ikuslearen arreta desbideratu egingo du. Mugimenduaren jarraipenaz hitz egiten dugunean, zera esan nahi dugu. Aktoreak aurreko planoaren bukaeran zeraman norabidea jarraitu behar duela urrengo planoaren hasieran. Norabidea bezala, lastertasuna eta lasterka egiteko modua. Begiradaren norabidea zaintzea garrantzitsua da oso. Bi aktore aurrez aurre daudenean, euren begiradak norabide kontrajarriak dituzte. Gero, planoetan bakarka aurkezten ditugunean, begiradak kontrako norabideetan erakutsi behar ditugu. Aurrez aurre dauden bi aktore erakutsi baditugu,
eta ondorengo planoetan bakarka eta biak alde berera begira aurkezten baditugu, ikusleak ez du ezer ulertuko. Hiru arau nagusi horiez gain, badira beste batzuk haiek bezain garrantzitsuak. Jantziez eta atretzoaz ari gara. Plano batean norbait ikusten badugu nonbaitetik doala egunkaria irakurtzen, hurrengo planoan ikusten dugunean, egunkaria eraman beharko luke eta ez liburu bat, behintzat azti bat ezpadago tartean. Antzeko zerbait gertatzen da, plano batean aktorearen eskuan pote bat erakusten bazaigu eta hurrengo planoan botila bat. Makillaiarekin eta ilearekin ere kontu handiz ibili behar da. Eta baita apaingarriekin ere. Planoen arteko jarraipenean kontuan hartzekoa da ere argiztapena. Batez ere kanpoaldean ari bagara grabatzen. Irudikatu plano bat grabatzerakoan hodei batek itzala egin digula eta haren jarraipena den planoa grabatu genuenean eguzkiak ederki argitzen zuela. Gero nola lotu bi plano horiek? Gainera, goizeko orduetako argia eta eguerdietakoa ezberdinak dira oso, eta zer esanik ez, arratsekoa.